Barruan gaude berriz ere. Egunon, eguerdion eta txaldeon gure ikusentzure guztiei berriz ere bueltan gara. Hirugarren denboraldia lehenengo kapitulua izugarrizko plazerra da niretzat hemen egotea zauen belarrietan sartuta munduan gehien maite dudan pertsonarekin. Igor Euskal Herria. Ole, jarri txaloak Igorrentzat. Txaloak Igorrentzat, ditut soinu efekto berri mordo bat, así que ez eskatu gauzak hain azkar, de hecho, ez daukat txalorik ez dut inoiz, berak jartze ditut txaloa. Bota gure txalo buruzoiak. Hore, txaloak zuretzat. Hombre... bueltan bagara hirugarren denboraldia, nork espero zuen hirugarren denboraldi bat? Nik bai. Nik ere. Orduan. Eta jende askok ere. Utzi dizkigu uzte, iruzkin desente. Iruzkin sorta bastante ikaragarri bat, gure ganako haien amodioa erakusteko, eta gure ganako haien amodioa eta admirazioa, eta nola esaten da, laguntza ekonomikoa laguntzeko beste bide bat, badaukagu, zuentzat eskuragarri, atera degulako merchandising, mordo. Wow, cariño! Begira, hementxe dituzue gure... A ver. Zabarren txapelak. Txapelak dira, ez? Dire txapelak. Nola ditzen dira? Dire kapelak. Gure kaspelak. Bixerak. Flop kulturako kaspelak eta bixerak. Bixerak atera ditugu bira zein politak logo berriarekin, que por cierto, hasieran ikusi duzu, hemen ere dituzu, ikusgai, begira, to perfecto. Flop kulturako kikarak. Eskuragarri inon ere, ez baino bixerak? Baina bixerak, bai, laster gure Instagramen jarriko dugu, eta bertan eskuragarri izango dituzu ez, badakit guztiok nahi dituzuela gure bixerak. Arroxa edo grisa, dena perfecto. Logo berria, estetika berria, Markel Galdeanok egin digu. Markel Galdeano, txalo bero bat Markel Galdeano nentzat hemendik. A ver. Dancing through the fire. Eta inspirazio berria izan da Kiki eta... Kiki eta Bouba efektua. Inoiz entzun aldezute gure entzule maiteo, Kiki eta Bouba efektuaren inguruan. Nik ez? Antza egin izan da esperimentu bat, non bi forma aurkezten badiozu pertsona bati, bi forma bat, pues como pintxoduna eta bestia, pues como kurbaduna eta suabea. Eta esaten badiozu izenak jartzeko eta bat izendatzeko Kiki eta beste izendatzeko Bouba, ia modu unanimoan izendatuko dituzte. Eta heldu gare ondorio batera dela zuzarela Bouba eta nizela Kiki. Bai, ze Kiki da como puntaduna, zorrotzagoa, eta Bouba da malguagoa, suabeagoa. Da pixkat barrokoa, ez? Barrokismoa. Barrokoa zen como kurba asko eta floritura asko. Beira. Gure artistoriako irakasleak esaten zigun barrokoa zela ama, jasotzailea. Esenzialista da genero. Bueno, pixkatu. Bai, eta baita pixkat gezurra, jendeak uste ez duen bezala, zu ni baino askoz ere zorrotzagoa zara. Bat ere. Te voy a matar. Bat. Ez zara. Ez da egia. Baina ni ez naz bat ere. Ni naz super malgo eta super laxa eta super alferra esango nuke inkluso. Ez. Bale. Osa, igual alferra bai. Egia da, merchandising saldu behar dugu, así que guztiz egia da. Dena perfecto, erosi. Zuek konta eguzue iruzkin eta nor zarete Kiki, Bouba, zergatik. Zarete Bouba, zarete Kiki, edo zarete agian Kika. Escucha homosexual. Eta guazen ja udarekin, ikusi duzuek kapitulo honen izenburu bat dela Kika uda. Eta hori da Kika Summer egon garelako uda hontan, eta kapitulu honetan itzengo dugu udari buruz. Eta protagonista bat baldin badago da Kika Loraze. Denboraldiaren bueltan egon zarete itxaroten uda osoa geure iritzia eta geure iruzkinak jasotzeko gertakarien inguruan. Eta gaur rekapitulazio hori egingo dugu Kika Summerraren erritmora. Yo vi a tu novio en Grindr, tiene dos perfiles, dos. En uno es activo XL, en otro pasivo dragón. Te lo tengo que decir. Egon zen marikoi txiki bat oso divertigarria. Marikoi txiki bat, Ixan. Jarri ziguela. Kika Summer izaten ari da eta ez dugu flop kulturarik, eta bakit flop kultura jarriko zutela 30 aldiz, hemen duzu. Hombre, gaur jarriko dugu. 30 aldiz jarriko dugu larrena el Grindr. Jarri ez degun alde guztietatik. Hori da. Yo vi a tu novio en Grindr. Berrira. Norbetek ezagutzen Kika Loraze,
Kika Lorraise. Kika Lorraise, ingelesa basara. Bai. Da, Madrilgo travesti bat. Gure Vallecas. garaiko filosofo bat. Bai, eta berak egiten ditu abesti oso kuriosoa. Bai, egiten ditu. Bai. No, abesti oso honak egiten ditu, eta letra zoragarriak, eta Bai. Kika Uda izan da, ze ala erabaki du soina pringadak. Badakigu soina pringada momentu honetan zerbait ukitzen badu urrezkoa bihurtzen dela. Alakatrans! Eta Kika Loraze ukitu du, eta Kika Summerra izan dugu. Mundu guztia egon da, Larena del Grinder abesten. Eta zuk ez baduzu abestu, probablemente homofoboa zara. Putada. Hori ala da. Itxoin, Eta zu ez bazara homofoboa, ez zara super woke. Bai. Ba igual ez zara mugitu barzaren espazioetan. Woke moment. Woke moment. Ez duzu hori? Ez daukat. Ke tia, baina Oye, baina eske daukat gauza mordo bat, beira. Travestida y con felpudo. Daukat movida mordo Hori da bat. Kika Lorraise. Hori da Kika Lorraise travestida y con felpudo, horixe da. Eta gaur bere opus magna ren inguruan hitz egingo dugu, eta bai udaren inguruan generalean, Bai, hori da. orokorrean. Hori, baina Kika Summerran Incluso. gertuten gauza. Nau super enkorbauta zen hau oso altu. Ja, nire jitsi Joder. naiz, ez dakit nortzegoen hemen gu baino lehen, baino Jesusen ama. Ja oso txikiak ziren. Bai, ni baino Bai. txikiagoak, eta hori. Hori desfasauta dago, baina Ja, hor dago. pixka, baina, bueno, hor dago. Guk hemen dena onartzen dugu, tradizioa, berrikuntza, dena perfecto. Ni ez dut postura hartzen gaur, ez dakit zegatik, oro be igual. Bueno, Kika Summerra, Kikak gauzko genitu da hontan, adibidez kriston movida izan zuen Bartzelonako Bo, sala batekin. sastreria. Ze momentua. Oso ongi pasa genuen. Ke momentos nos ha dado Maluma, ke momentos nos ha dado Kika. Bai. Nik izan nuen privilegio handi bat, izan nuen lagun bat zero zonaldean, zuzenean informazioa pasatzen, hemendik musu handi bat Dafnerentzat, ez dauen zungo, baina izan genuen informazio asko, zeinen Messi izan daitezkeen sala hauetako jabeen inguruan. Bueno, eske zeuden Kika Lorraise Messi. eta salaontako jabea kalean oiuka. Kalean oiuka. Bata besteari izaten drogadikta, no sake. Eta bestea, bueno, txao, banoa. No, eta pues, gero egin zuen fan batzuekin 100 montaditos batera eta egin zuen zuzeneko bat Instagramen. Ai, ama. Ja, igual eman behar da, como kontekstu txiki bat, aber hau nola dagoen? Vale, igual emango dugu kontekstu txiki bat gure entzuten ari bazarete zuen familiarekin kotxean, beti entzuten gaitu zuen bezala, kotxeak geldi egongo balitz bezala. Kika Loraze, 50 urte inguruko travesti bat da, eskola zaharreko travesti bat, orduan bizitza ez zen erraza, gauzak ilunak eta orogar itxusiak ziren. Hortaz jendea badago sartuta zirkuitu baten non fan behar zare garito batera, nola esaten da? Como tontakeriak egitera lau pexetagatik, en plan, jendia kakahueteak botatzen dizkizulan bitartean publikotik. Eta garitoa honen jabeek hau espero dute. Hortaz, baldintza minimo bat demandatzen duzunean, kristonak liatzen dira. Eta hau gertatu zen, pues igual uztaian. Naiz oroitzen ja. Bai. Ze luzea denu da, ez? Bai. Rollo, niri Sobre todo menkantz, lanean gaudenean. oporrak, dena perfecto. Igual laburragoa, nire ustez, Ke ba, igual ez. Nik pertsonalki nahiago dut uda izatea hilabete bakarra, eta neguan izatea hilabete bat ere lanik gabe. Bueno, lanik gabe, que gu lanean biligara. Baina, ya me entendéis, ¿no? En plan, como mood hori. Zertarako nahi izango zenituzke oporrak neguan? Pues egoteko etxean estardiu bali jolasten, Depresioa. mantita batekin, dena perfecto. Bo. Nik nahiago dut, ze uda gintzait oso luzea. Vale. Osea, dena perfecto, oso ongi pasa dut, eta izan da, uda super ona, en plan, baino, luze egia, nire ustez. Nik geldituko naiz nire oporrekin udan, mila esker. Hala ere Kika Summerra izan da, oraindik ere ez da bukatu Kika Summerra, zaren etorko da Kika Uda, berak, Kika Uda, Jesus. Bueno. Kika Negua. Lastan du nazazora. Bueno, para kontatuko dizuegu guk zer egin dugun uda hontan, baita Bai. munduan zer gertatu den uda hontan. Nik daukot beste sekzio bat. Eta orain txekin nahi dizu? Ez que uste dut hobeto galdetzen dela lehen hau, da zer gertatu ez den uda honetan. Ah, bale. Bai, egon nahi zentzuten, oso pertsona kultureta bat nahi zen einean, egon nahi zentzuten kultura podcast oso importante bat, ezakit ezagutzen desun, deitzen da flop kultura. Oh my god. Eta entzun ditut uda baino lehenagoko kapituluak, eta geunden hainbat gauzen esperoan, eta Ez dira konturatu naiz gertatu. ez direla gertatu. Oh my Lehen da God. bizi. Pamela Woo, girl. Andersonen itzulera pantalla handira, The Last Showgirl nun dago? Tio, badakizu bapatean ikusi nula kartela Yamaguchiko zinemetean, baina ja kendu zutenean pelikula. Rollo, Eske? ja
pasa zen, egon zen como 2 egun jarrita. Norbaitek ikusi du pelikula, boikoteatu egin dute Non pelikula dago hau? pelikula hori? Eszena handietatik. Non dago pelikula hori, ez dugu ikusi pelikula hori. Horixe da. Baina ikusiko dugu Maspalomas, nagola desidatzen. Egia da, ikusiko ditugu Maspalomas euskeraz uso gehiago pelikula zinemetan ateratzen den bezain pronto. Kapitula bentzuten ari bazarete, ja atera da, así que joan ikustera, mesedez. Jarri nahi dut, eskutxa homosexual berriro. Escucha homosexual. Eta bigarren gauza ez dena gertatu da... Podcasteko laguna Elizabeth Grant, igual ezagutzen dezute bere izan artistikoarengatik Lana del Rey. Atera behar zuen album bat. Eta? Album hori deitzen zen Lasso, zesan country. Nola da country hemen? Soinu mordo bat, volumenak nabil zuzenean konfiguratzen, así que esasardetu nirekin kotxean bazadute. Lana del Rey atera behar zuen Lasso, gero atera behar zuen album berdina, baina aldatu zion titulua ditzeko The Right Person Will Stay. Gero aldatu zuen ateratze data, eta aldatu zuen titulua, eta orain dezena Stove, vitroceramika, eta ez du atera. Eta gaude guztiak horrela. Pues hau bere zenarrarekin, dena perfecto. Krokodiloak eizatzen, ikusten. pantanuan, eta ni nago hemen musika gabe, 57.5 million. Ez da batera? Ja, ezken izakean ez da Del Rey buruz. Orduan, hau da, Kika Samarrean gertatu ez diren gauzak. Orain gertatu diren gauzekin, eneko gartzia. Bale, egingo dugu, parentesi txiki bat, egingo dugu woke moment. Zer badakizu ze gertatzen diren udan? Udalekuak. Eta, oh my god, kafecitos azken asteetan gertatu den guztia ni nabil flipatzen. Nola fatxosfera esnatu den, pertsona baten aurka. Oh my god, cafecitos. Oh my god, cafecitos. Osea, sin más, ez dugu gehiagi esango, ez badakizu ez zeri buruzari garen izketan. Bilatu, gomendioa da ez bilatzea isan, edo isan bilatzen baduzu bilatu merezi duten profilak, eta hemendik besarka handi bat anerrentzat, lantalde guztiarentzat, Bernedoko lantalde guztiarentzat, ze... well... Eta oroar, besarka eta musu handi bat kolektibo guztiarentzat oso denboraldi latz batean bizitzen ari bai gara. LGTBI. Baina, bueno, animo asko eta bizan da gure woke parentesia. Wow. Zeinen tristura, Ez que fuertea da. Bueno, ez que daukot pixkat sentimendu naziak ze alde batetik bai tristura eta mina eta pereza, eta baina eske gehien bat da pereza. Ai berri. Ja. Vale, pues guai. En fin. Woke. Ez que, baizu zer dezen gertatu dudan? Zer? Fatxak getatu dira. No, fatxen desagerpena, fatxen extintziora eramango lukeen meteoroa ondikan eta erori. Ja, ez da erori. Baina, bueno. Eroriko da. Putadita. Well. Sin más, guazen... Uda honetan gauza divertigarriak. Vale. Pixka bat ez mucho. Esan. Gauza batzuk gertatu dira udan, bertza batzuk gertatu zaizkigu guri udan. Eta bidez, ni uda hontan obsesionatu naiz pertsona batekin. Itxoin. James. Lit. James Cafecito. Oh my god, cafecitos. Oh my god, cafecitos. James. Ez baduzu ezagutzen James Cafecito. Envidia. Ez da, a ver. Frogatzen, bat. James Cafecito. Uda hontan izan da niretzat protagonista absolutu. Bai, orain bai entzuten da, Bai, da Kataluniako mutil bat bizi dena Korean, eta egotzen ditu blog eta TikTok super divertigarriak, bai. Eta bihurtuz da obsesio bat. Ez baduzu ezagutzen, bilatu James Rodriguez, dela pertsona oso divertigarria, oso homosexuala, eta kontatzen dizkigu bere bizipenak modu oso divertigarrian. Adibidez? ¡Homosexualismoa! Hori dira bere bizipenak generalean, baina badaukagu gauza konkretuago bat, ze James Cafecitok ez du ezer gordeko bere intimidaderantz, ze bere bizitza osoa YouTubeizatu nahi du. Oh my god, cafecitos, el delicioso con este chico es perfecto. Eta gero daukagu gehiago, daukagu en plan, daukagu guztiz modu grafiko, eta oso karismatiko, eta como oso oblivious. En plan, berak super normalki jorratzen duen, da oso forward, oso sexpositiboa da James. Eta da super gaztea. Da, nola zeinen gaztea da. 23 urte ditu edo. Ez que egiten dau kosmetika koreana Boots. Bai. Eta orduan bere aurpegia dirudi portzelanazkoa beti. Como una woman. Hordela dabil. Bueno, lehenengo obsesio James Cafecito. Bigarren obsesioa. Como una woman. Satin besos y que nos lo cuente. Wow. Hasi da Drag Race estatu zapaltzailea. Duela
DREZ, Drag Races patronaia. Duela pare bat aste, eta haien artean gure obsesio berria dela Satin Greco. Como una woman. Oberena. Inoiz pentsatu duzu zer gertatuko litzateke Kamaronek egingo bazuen bidaia bat denboran como 13. mendera eta Nosferatuk emango balio como inkada bat lepoan eta gero etorkizunean berriro ere drag queen bat bihurtu izango bazen. Hori da Satin Greco. Bai. Ez da literalmente, nola esan duzu lehenengoa? Kamaron. Kamaron, azidoa eta gero. Hori da, bai. Azido hialuronikoarekin. Kamaron hialuroniko. Bai. Horixe bera da. Eta izugarrizko errepresentazio kultural bat dabil egiten. Eta normalean, drezen agertzen diren gauzekin ez nago ados, baino berak esaten duen guztia gustoko daukat. Bai. Egiten duen guztia gustoko daukat. Hemendik Satin Grekistaz. Bai. Ze bertze obsesio izan ditugu da hontan. Gutxi gehiago egia esan. Bai. De hola obsesioa, Ez dakit, gertatu dira gauza mordo bat. Omega dira gauza mordoak. Adibidez, Nik bidea jotu dut mordo bat. Pesada. Baina jazta, gero kontatuko ditugu gure Bai, bizipenak. izan, Zenik izan. hitz egin nahi dut, estatu batuetako fatxa horren eriotzari buruz. Ai, txoin, non dago, hemen. Chalikak. Hil eginda Charlie Kirk. Gauza bat esan nahi dut, podcast honetan, dela... Flop Kultura podcastak ez luke inoiz violentziaren erabilera politikoa defendatuko. Ez bai da zilegi violentzia politikoaren erabilera defendatzea herriak politikaren aurka erabiltzen duenean. Bakarrik politikak herriaren aurka erabiltzen duenean baizik. Orduan ez gara eroriko malda irristako honengatik. Behin hau esan da... Oh my god, cafecitos, bere funerala. Izan zen Drag Race bere funerala. Baina, Izan zen la ciudad de Sao Paulo bere funerala. Izan zen la Cracolandia. Osea, zeuden mundu osua egiten las facholimpiadas eta egiten wig reveals eta runway divas bere funeralean. bai, ikusi dut funeral hori. Buah. Porque da fascinantea. Fascinantea. Oso rollo, fuertea. Agertzen da bere emaztea, rollo superfascista, superkatolikoa, no seke, traje xuri batekin. Chalikak. Eta da como holtza super handi bat, dena fireworks, Bai. su artifizialak. Bai. Rollo Katy Perry fonduan, do you ever feel? Pues es que dirudi Katy Perryren kontzertu bat. Produkzio balore berdina dauka. Produkzio balore... Badakitu zer ematen jaten superpolita, eta hau benetan polita ematen jat. Dela, fasismoaren igoeran eta fasismoaren erredikulu nazionalean eta espektakuluaren soziedadean, pertsona hau, Davitzia, como hau bete hortz esaten zela egiaren eta balioen divulgatzailea. Eta Davitzate erabiltzen bere gorpua karraka medieval bat bezala zarata egiteko, eta hau da bere legadua eta bere oinordekotza eta bere etorkizuna como vulneratzeko modurik espektakularrana, así que bastante ridikulo ematen zait Charlie Cook en eriotza. Que por cierto, ez dakit izan zen fatxa bat hil zutela tiro batekin. Bai, eta egiten zuen Se gauza supone super hitzaldi antikoa. batean, eta no seke... Bai. Debatea! Debatitu. Total. Si era tan listo, ¿por qué se momentu murió? divertigarriena. Bai. En plan, ulertu zer esan dudan, No, oso Da, divertigarria. holtza oso handia, iristen da bere emaztea, Bai. eta gaitzen da como emocionada, no seke. Eta joaten da erdira, bere espitxa ematera, eta dago como mitiko gauzatxo bat ola hitz egiteko, no? Estan atril bat, Bai. iristen da atrila, eta atrila dago rollo con una cristalera antibalas tapatuta. Bo, es que David traje egiten. David traje egiten. Esto está bien que lo hagan. Está Es que divertida, da está draga. graciosa. O sea, Esto está bien que evidentemente lo hagan. etzen beharrezkoa, baina jarri dute performatzeko. Bai, es que David traje egiten. Kristal antibalas bat, hola. Bai. Ze total, beraz hartu zen kristali gabe. Gero ja jarri zen, no? Paseo osoa! O sea, Paseo paseo osoa osoa. kristali Igual, gabe. Done Jakue bidea egin zuen kristali gabe, iristen da lekura, hitz egitera. Eta hor, kristal. Bueno, camp. Camp, estado puroenean. Ai, ama, Charlie Kirk, bai. Eta debatearen asuntoa, bueno, hitz egingo dugu gehiago igual urrengoko kapituloan, baina baditut iritziak. Izango dire dituzuzenak edo ez, hori deskubrituko dugu gure urrengo debatean. Bueno, udantan ere musika desente izan dugu, Bai, musika eskutsa, interesgarri desente, homosexual. gauza interesgarri desente, haien artean adibidez, nik apuntatu ditut. Lady Gaga eta Mayhem Bola arrakasta utxa, Bo. bihurtzen ari da lehenengo, bigarren artista, billion bat, baino gehiago network, a ver, A ver, baina, guazen. nola ez dudan,
No, eskiztuka itzuli, network, Bai. Bere dirua, bere balioa, bere patrimonioa. patrimonioa da bilioi bateko baino gehiago eta 20 urte baino gutxigoko karrera batean lortuta. Billonaria da bilbihotzen? Izan dira Taylor Swift eta Bai. Lady Gaga. Bale, billonarioen aurkanago generalean. Ni Baina ere, bastante baino- work eta bastante slay bere partez. Slay, Mayhem Ball, Bob, Bai. Mayhem, Bob, The Dead Dance atera du abesti bat, Bai. videoklip bat Tim Burtonek zuzenduta, Bob, trash Mexikoko Bob, trash Bob. irlakoen, hildakoen Irlan. Bai. Horai, Mexikoko jendea uste du, nola esaten da? A ber. Zaken esaten gazteleraz ere. Non gaude? Haunted. Ah, enkantatuta dagoela. Bai, hori da. Bai. Osea, Lady Gaga dagoela betirako maldita? Bai. Eta igual horregatik atera da beste hau. No, venga, ya está. Es que ditut abracadabra mordo bat ze oso modan jarri izan Es que dago. Berlineko entzuza- tipo deskiziau hau kantatzen kalian, beira. Koto matamoros. Hori izan diteke Albin Esterrazten show bat. Bada, albina estan zen joa, irugarren abestia eta gero daukotzo ahotsu hori. Koto Matamoros, que hori dago como TikTokerrekin podcastak egiten ikusi duzu. Egin behar dugu kapitulo bat kloakaren inguruan. Vale. Kloaka. Marrax eta Boa! Ruth eta Koto eta daukaten bena puntatuta, Gemelierrak. Triana Marrax. Bo. Baina gure dugu berezi bat. Bai, bai, bai. Dega, utziko dugu berezi bat. Zebuzu ez eguten Triana Marrax, baduzu etxeko lana, bilatu interneten orden Triana Marrax. Sobrepeso Edo- tiene todo el mundo, un cigarro no tiene nadie. Oberena da. Es que oberena da, barkatu. Triana Marrax edo Triana Dubai 69. Bai, Laurita Dubai, Laurita Laurita, Dubai. barkatu. Laurita Bai. Dubai 69, bilatu pertsona zoragarria. Baina, bueno, musikari buruz. Jojo Siguak. Zer egin du? Atera zuen udan Penny Davis Eyes. Clap if you care. Jojo Siguaz, baduzu ezagutzen da pertsona oso interesgarri bat. Bai. Bera famatu egin zen, ze bera parte hartzen zuen lehiaketa hauetan direla como Bai, Dance Moms. Dance Moms, Bai. no? Rollo Abby Lee Miller motor baten gainean, nola ditzen da, irantzu barela ez nagusian bezala, eta dabil, en plan, ume txikiak egiten dute gimnasia ritmika eta dantza eta tal, eta klaro, haien amak die kuadro eta zirko bat, eta inzan Rollo- reality bat honen inguruan, baina en plan, ostixak joten. Bai, kamera rollo aurrean. ama super frustratuak. Uletik tiraka. Bere alabai, bere alabak derrigortzen dantza egitera eta ongi egitera eta gero rollo batak besteari izan dio rollo, zuk esan diozu nire alabari oso itxusia dela eta no seke. Eta ume hauetako bat, en plan, kompetentzia desleal telebisatu honetan sarturik egon den persona bat, 3 urte zituenetik, deitzen da Jojo Siwa, eta orain da boierontzio bat eta kantatzen du ahots honekin. Bai. Total, que Jojo Siwa izan da como oso kid idol, rollo aur txikientzat oso abeslari handia eta no seke. Eta duela urte bete edo atera zuen Karma. Karma is a bitch. Hori ez bera, Should genuken hemen known dikoño. better. Bueno, sin más, eta bera sortu zuen como gay pop, esan zuen, bueno. Bai, hasi zen como circo mega tremendo, flipatzen. makiatu zen rollo Kiss bapatean, osea, tremenda. Eta gero bapatean, Bai. berazkeneko gauza izan da, jarri duela look bat, como rollo housewife, berrogeita margarren amarkadako housewife bat bezala, eta atera du Penny Davis Eyes, dela besti oso ezaguna. Penny? No da, Penny. Betty Davis Eyes. Penny? Betty, uste duen Penny. woman. Bai. Betty Davis Eyes, eta bestia da como, nola da? Zein? Hori? All the boys think she's a spy, she's got Bai, Betty Davis atera du bera, con su eyes. voz de cigarrera. Horixe da. Boa. Eta gero rap bat. Boa. Rap bat atera du. Atera du. Dina. Eta Era dabil, dela. pues bastante leyenda izaten, ze gauza bat esan behar dizut, zuri bizitzak ematen dizkizu kartak, eta zuk erabak izan duzu nola jolastu. Jojo Siwan kartak bastante jodiduak zean. Bof. Bastante jodiduak rollo, edo egiten zare famosa Triana Marrax bide ridikulotik, edo zaude como kalean. Edo Mercadona baten lan egiten, que oie, super guai lan egitea, baina telebistan atera izan da 4 edo 5 urterekin, eta gero lan normal baten egotia, pues, pixkat gogorra da, jendaren Ba. perfil psikologikoarentzat oroar. Bada. Hala ere, uda oso ona izan da ere K-poparentzat, K-pop ez bakizu orden da, Bo. pop korearra. Nola da? James. Bai. Ze haien artean Blackpink musika taldeak egin du bere Comeback A eta Jump abestia atera du. Piri pi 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 pi. Txia. Oso abesti ona, abesti zoragarrez, baduzu entzun bilatu Jump Blackpink. Bai. Eta gertatu da historian gauza super interesgarri bat dela Billboard top 10 beteta egontzela Bai. korear musikaz, baina ez korear abeslarietaz. Ze
top 10 biltzen zuten K-pop Demon Hunters. Amarrak. Ez nahi zuretzen amarrak ziren, baino asko bai. Muñekito batzuk Netflixek atera zuen uda hontan. Osea, guztiz fiktizioa da banda. Abeslariak benetazkoak dira, Twice taldeko hiru neska dira. Vale. Baina, karo, ez da beren izen agertzen o lo que sea, sino dira las Huntrix. Netflixek atera zuen K-pop Demon Hunters dela marrazki bizionetako pelikula bat, dela Netflixen historian gehien ikusia izan den pelikula. No me flipes, benetan. Bai. Korearronik burutik jota du, Eta, Osa, korear fanak, esan nahi dut. ziurrago Golden abestia guztiok entzun duzuela. We going up, ba, nik bai entzun dut, bai. Eta izan dira superhandiak, marrazki bizidunak. Osa, dia gorilas bezala. Bai. Osea, banda marraztutako bat eta Billboard osoa osatu zuten. Pues oie, bastante ongi. Bai, nahiko bop. Eta musika bakarrik entzuten dute homosexualek, galdetu behar dut. Zeren eta Billboard 100 den asuntuan, hori da internazionala. Ez, baina asko, heterosexual asko goten dira, Eta badaude entzuten K-pop Demon Hunters. Ba, heterosexual asko, bai. Bai, Golden abestia oso handia izan da. Igual igorrek biatu ezake Spotifyen. Bai. Mesedez, Golden. Golden, baino ez Mikaren Golden, bai, eta K-pop Demon Huntersen Golden. Huntrix taldearen. Izugarrizko Golden, handia. eta ziurrago guztiok entzun duzuela. Baina egia da, streaming plataformetan gehien minatzen duten gauza. Aurreratu pixkat, desente. Como minutu. Aurreratu en plan jarri amaiera, mesedez. Hau bai entzun dezute, irratean, gimnasioan. A ver, orai hasiko da. Bai, Orai. Eske bopazo. denok batera. Buah. Temazo bat, egon dela saretan. Egingo dit irratiko zuztua berdira. Boil, eta espero dut guztu bizatea zenik, kriston asko, asko guztaren zait. K-pop, bazare K-pop bastante praktikantea. Naiz bastante praktikantea. Begira. Ez dakit gure publikoak badakien, ni behin Londresen egon nintzela BTS taldea ikusten. Behind the scenes. Eta bertan uste nuen, hilko nintzela bertan. Itxoin, depilatu zinen kontzertu baino lana. Depilatu zinen, konfesatu. Taehyun. Hot. Ez. Baino... Hori da super K-popper, edo super directioner. Jendazko egiten du. Horregatik. Gaur egun Lady Gagarekin ere egiten dute. Depilatzia? Bai. Si Lady Gaga berdin jako? Lady Gaga ezkonduta, jakasi. Bai, baina marikoi batekin. Bueno. Irekiak izango dira. De hecho, batek hartzen zuen, homosexuala naiz, beraz konduta dago, baina badazpatat dena depilatu dut. Homosexuala naiz, así que igual cae Michael. Igual iruak. Michael Polanski. Bai. Dena perfecto. Uda hontan, desgrazia asko gertatu dira ere. Oh. Adibidez, M de Amores ezkondu da. Itxoin. Clap if you care. M de Amores. Igual, clap if you care esan nahi du, txalo egin importa bazaizu. Bai, da Wendy Williamsen errekurso zoragarri bat non audientziarekin konektatzeko esaten du txalo egin pentsaten medezu hau edo hau, eta nahi dut inkorporatu clap if you care nire bizitza diariora. Ze oso graziosua da. Nahi duzu eman M de Amoresen inguruko kontekstu pixka bat jendearen zat? M de Amores buruz egin dugu programa, osea, telesailez, saio honetan, behin baino gehiagotan. Bera da Andaluziako ezakit nongo artista fascista bat, rollo. Da mitika, ez da fascista, ze bera da, como, gay rights, baina gero da rollo. Get ready with me, joateko con la cofradía de la no sé qué. Al Valle de los Caídos. Lit, osea, lit. Ready with me. Eta bere ama ere da, como, super fatxa, rollo egin dute Done Jakue bidea Iruñara, eramateko mendik virgen bat, bueno, virgen estatua bat, ez? Vale, bai. Bueno, Virgen bat, lotuta makil batera. Total, bere orain senarra, tuterakoa da, Bai. eta ezkondu dira, eta egin dute... Muna. La tienda de las gorras. La Flop tienda de las kulturaren bixerak egongo dira salgai en la tienda de las gorras. Eta egin dute la boda más ridícula del mundo. O sea, Hori egia da. Izan da como... CLH. Haien eskontza tarta zen galleta Lotus kremaduna. Gauza bakarra egin dute oso guai dela Kukushumushu... Osa, Kukushumushuren atzantagoen artistak egin diela diseinu pertsonalizatu bat, ez dakizte dirutza utzi behar izan duten hor, baina bueno. Baina, niretzat momentu ikonikoena da fan batek oparitu zizkiela bi sandia taiatutak beren aurpegiekin. Sandia, baina frutak. Bai sandia. Fanak fan dira eskuntzara. Ez dakit edo jarraitzailearen bat mandio familiar bat, dena delakoa, baino. M de Amores ezagututa
seguruenik bidali zidala MD bat, en plan, hola, me llamo M y tallos handiaz. Eta joan nahi dut zeure eskontzara oparitzera nire esan izan zuen, bai, etorri. Opari bat daukan jarraitzaile oro, etorriko da. En plan, ofrendak ustera altar batean, erdiaroa izango balitz ezala, MD Amoresen eskontzan. MD Amores famatua egin zen tuftinaren bidez, hori bat zekien? Soy M-iago alfombras. Bueno, famatua, whatever. Nik horrela ezagutu neban? Bueno, TikTokeri buruz egiten garela. Eta eskondu zen, badakitzu nore eskondu zen egun berdinean, MD Amores bezala. Nor? Charlie XCX. Egia da, Charlie XCX eskondu da. Eskondu egin da. Charlie XCX. Eskondu egin zen bere senari relevantearekin, eta bere eskontza eukizuen vibra bastante... Charlie XCXen personalidade guztia da inor ezin da entera 35 urte ditu dela. Ja. Hori da bere personalidade guztia. Orduan, bere eskontra izan zen como soineko txiki batekin, eta como oso ekurni love, eta como de, eta jaten makarroiak eskuekin, lorderekin, eta hori guztia. Badakizuen hor gehiago eskondu zen? Nor gehiago eskondu da? Irune, Piztu Telebistako Irune eskondu zen. Cafecitos. Piztu Telebistako Irune eskondu zen. Hombre, celebrity bat, eta gu bertan egon ginen. Egon ginen, Ground Zeroan zuzenean transmititzen. Eta primeran pasa genuen, eta gauza kontatuko dizuet, nire lehenengo eskontza izan zen, nire zen eskontza batean egon, bakarrik txikitan, eta nik ez nuen ulertzen zeratik jendeak negar egiten zuen eskontza batean. Rollo, osjuro ez nuela ulertzen. Ja, eta hori beti eman zait kezkagarria. Eta bakitzu zer, negar egin nuela. Baina eski como, que bihurtzen da, pixket como tristea egoera. Intimoa. Maitasun gordina mundu osoaren aurrean erakusti. Oh my god. Zuk negarrekin duzu gure eskontzan? Orain entzako nizuk ez, baina ikusitako igual, bai? Mazte bale, txabal. Egiten dugu kapitulo bat egiten gure eskontzari buruz? Ez. Vale. Ez dut espektatibarik sortu nahi, ez dut precedenterik establezitu nahi, ez dut ezer egin nahi. Igor, behar dugu denbora mesedez aldezunean, zeren eta oraindik aktualitate mordo bat daukagu kontatzeko gure entzule maite. Eta daukagu esaten dudanean esan nahi dut daukazu. Bai. Zezuk prestatu duzu gorko kapitulo eta nik prestatu dut hau. La lesbiana y el travesti. Eta orduan, elkarlanaren bidez heldu da kapitulo hau zeuden belarritara. Zer guzu, mesedez horrengo titularra? TikTokeri buruz hitz egiten, badakizuen nik TikToker bat gorrotatzen dudala. Bai. Kletus. Ez da James. Nor da? Peldaños. Beti izan dut pertsona hori ez dela ona. Beti izan dut gorrotagarria dela. Beti izan dizuet ez dela de fiar. Beti izan dizuet nazkagarria dela, matxirulo bat dena perfecto. Eta horrein ere jendak esan dit, ai, pues neri me cae bien Peldaños. Guapa. Sin más. Guapa. Ba, ze gertatu da? Igo duela bideo bat. Pedro Sánchezen aurka, eta Vox defendatzen, rollo, eske delinkuentzia asko dago, eske etorkinak no seke, esan nizuen tipo hori etzela ona. Sin más, lapurtu diote AirPodak behin metruan eta bihurtu da fully fatxa. Fully fatxa. Baina eske audiencia... Ahora hay que vegan todas las que me decían, ay, Neri me cae bien. Toma, guapa. Como huele aquí a basura. Klasiko zahar bat podcastera itzultzen Arginanoren gehiago ditut, baina bueno. Peldaños guztiz fatxa armairutik irten da, eta jarraituko du igotzen bere Lotus Gaieten bideoak. Eta badakitu ze gertatzen den, jendia ez zaiola inporta behar. Ze audientzia, en plan handi, umbral batetik pasatzen zarenetan, ja, izan behar, ez zara izan behar, fatxa, baina jendia iberdin jako. Jendia hartzen dau como postura hau den plan, bueno, baina, ez diot, total beste 15.000 milioi jarraitzaile ditu, así que mesedez, egin boikot Peldaños. Eta insultatu. No? Badago klips zoragarri bat dela Silvia Abril esaten, insultale ez, tonta, no lo entenderá. No se va a enterar. Gauza bera. No? Guk ez, flop kulturatik ez dugu, ez dugu gorrotoa areagotu nahi. Baina egin nahi duzuena. Hori da. Total, beste TikTok, bueno, a ver, eske beste udako protagonista bat ez dugu laipatu. Eske uda honetan gertatu dugu. Gertatzen den, hau izan da igual uda hasieran eta orain ja, como pasatu da pixka, baina udaren protagonista izan da. Nor izan da? Tania Fresi. Hello? Hostiai. Taniaren inguruan ez dugu hitz egin. Ez du hitz egin orain. Taniaren inguruan podcast honetan ez dugu hitz egin. Madre mia. Emango dizuet, nahi duzu eman zu kontekstu edanik. Zuk. Vale. Lidia Lozano telebista kolaboratzailea Salvame programan agertu izan da urte askotan zehar, eta bere karisma eta presentziarekin jende asko maitemindu du gure etxeetan. Eta batez ere, Tania Fresiz pertsona zoragarri bat. Hainbat, esan behar dut,
gaixotasun, esan behar dut bai, batzuk autodiagnostikatuagoak eta besteak gutxiago, eta oso entusiasmo handiarekin jarraitzen du Lidia Lozano betidanik, eta egonda bere liburu sinaketa guztietan, egonda tele... Itxen, gaizkia izan kontatzen kronologia. Esan. Ze hau dator urte askotik, duela urte askotatik. Urte mordo bat. Kontua da, alegadamente, Lidia Lozanok izan zuela, noazten da, urruntze. Bai, orden, nolatzen agindu bat. Urruntze agindua. Bai. Pertsona honen aurka. Baina lehengo izan ziren liburu sinaketak. Ez. ¿Qué me dices? Ez. Osea, liburu sinaketak ziren urruntze agindua zirkunbalatzeko. Urruntze agindua egin zuenean, izan zen, ze Tania Fresi, ez dakit nola filtratu zuen Lidia Lozanoren telefonoa. Yes. Tania Fresik dio bera etzela izan zela beste travesti bat, ditzen dela, dakit nola. Bai, nola ditzen da? Gore Princess. Gore Princess, no seke movia dute hor Lidia Lozanoren fanak. Toda que Lidia Lozano segratu zen, eta no seke, eta allegedly, urruntze agindua, eta dena perfecto, baina dirudienez ez dakit kendu zion, edo barkatu ziren, edo dena delakoa. Eta segratu da, Lidia Lozano egon dela udan, bere liburuaren turra egiten, eta Tania Fresi joan da, gutxienez, 3. Bai. Eta azkenekoa da, lehenengoa da, mira, ni un pelo me depilo endorsia. Bai. Txitxipollo. Ze dago Lidia hor sinatzen, Tania Fresi rollo besarkada bat ematen. Baina besarkada bat en plan mataleon. Bai, Lidia en plan super deseroso, no sé, que Lidia esaten tiparen amari, bueno, venga, llévatela, badugula jende asko, venga, eramazaztu. Bai, como ukonduekin kentzen bere bizkarretik. Eta gero, beste hainbat daude. Eta, karo, jendeak igozten hau Twitterera, eta Tania en plan, no, eski ez duzu eulertzen, bere izan zen oso kariñosa nirekin. Oso berezia niretzat, nire bizitzan zehar, daukat el síndrome de junto enten Recklinghausen. Total, que joan zen bertze bat zera, bertze firmaketa sinadura. Liburu sinaketa batera. Whatever. Bai. Eta, sin más, eta 3. grabatu zen bideo bat Lidiarekin, rollo hola selfie, en plan, ai, Lidia, no sé qué, emango zenidake besarkada bat, no sé qué. Joan behar naiz. Baina ez da hola. Nola ez? Baina da en plan, ez que ni joan barra naiz, ez que, bueno, 3. aldia da, Tania etortzen dela, 3 aldi sinatu diot ja liburua, eta nik presandia daukate, cariño, venga, gur. Egia da, eta esaten du como bere arnasekin, eman besarkada bat. Maite dugu, uste duzu Tania dela gure Gypsy Rose. Espero dut ez. Badaude bastante paralela, baina ez Lidia Lozanoren onuragatik. Eta isa aplikazio nazkagarri eta ustelean egon zen izugarrizko bomboa sekla. Neska honek maite du Lidia Lozano, bai noski, baina bai maite du interakzioa. Eskizan barron, Lidia Lozano baino lehenago fama maite du. Fama eta daude bideo zoragarri batzuk. Bere castingak. Berak publikatu ditu, bale, orduan sin más. Bakoitzak egin zuen etxean kabala etikoak, baina badaude casting batzuk zoragarriak tentazio irlarako, eta de vierneserako esaten reportera dela, eta esaten ezakizu dela, esaten oso sexia dela tutu batekin jantzita. Abeslaria ere. Luisa Garridorekin kloaka zirkuituan sartzen saiatu zen, izan zuen Luisa Garridorekin como elkarrizketa oso luze bat, non berak figura materno bat. Bai, iarekin egin zen, eta egin zen bebai bideo bat, non bera eta Lidia Lozano musukatzen ziren. Baina hori berak etzuen egin, alegadamente. Tania Fresis, sekaro egomar zineten barruan, baina izan da uda hontan. Ez que, kikaren gatik, bestela izango zen el Tania Summer. Bai. Benetan, gure lana da zuei errixeari eramatea marikoien ustelkaria sakonenak. Eta lan hau oso ongi gabitzen gaurkoan. Tania Fresis, amatxo maitia. Nola bai. Bertze zerbait. Bueno, daukogu. Gutxi gehiago, hasi bergara gure udari buruz, porque nahi baitu gaztatzeko puntatak, baina ziren interesgarriak, kontzertuetan egon naiz, ezkik gustatzen kontzertuak, ezin zarete joan kontzertuetara bakeroetan, sentitzen dut, zakabo, errepikatzen dut. Eta country kontzertuak badira? Igual hor, baina bakero beresi bat. Ez que, tio, nago nazkatuta, tio, musika taldeak, ateratzen dira, hor, bakero batekin, musika jotzera, eta ja, me aburre sobranamente. Musika taldea, uste nuen esaten zenula publikoa. Ez publikoa. Zebadakitu nik zera legatu nahi dut. Esan homofoboa nahi zen edo ez, bale? Bazar. Erantzun behar didazu homofoboa nahi zen edo ez. Ze iritzi
ze iritzi daukotzu jende honen inguruan dela, en plan, joan naiz ikustera Comedy Carter, eta eraman ditut como kulera gabeko fraka cowboy honei como fleko larroxa batzukin eta pedreriarekin eta flekuekin. Bai, Superalde. denak. Superalde. Denak. Batu Drag zen race zezkikiago, baina ez datu gutxiago. baina Charlie txika Kirken joaten funerala bezala. egiten. Gora un marikita en tanga, tío. No, marikita en tanga inoiz ez dut desestimatuko nik nire bizitzan, sobre mi tumba. Baino, artista baten kontzertua ikustera bazoaz, da pixka bat pubisa depilatzia bezala. Ze uste duzu, Beyoncék sainalatuko zitu dara zango, zure luka. Baina Daniel, da como eventu bat. Osa, Ja. mariko jontzat da eventu bat. Nik ere ligaren kontzerturako luka egiten ari naiz. Baina kontzertua ja deserosoak die de entrada, ez haude deserosoago ondikan. Igual du. Zure plataformakin. Igual du. Ja, porque servir, ez? Igual du. Full Serve. Vale, slay. Orduan, homofoba naiz? Bai. Pues beti bezala. Jarrai dezagun. Daukot beste fenomeno bat, ez dela sortu, baino bai hazi dela mordo bat uda honetan. Sí. Ole mi Mario. Ole el Belinda. Tito Show. Belinda. Bah. Ez naiz bat ere Belinda zalea. Ni bai. Zuzan Belinda, super Belinda izan da udako aire freskoa. Udako aire fresko. Kresala. Kostaldea, kresala. Izozki zaporedun bizitza inusiente eta gaztea. Osa, zu TikToken zaude ikusten, 16 urteko gazte super politak dantzatxoak egiten, Nada va a impedir. Bai. jarri hori mesedez hori izan da, udako beste momentu bat. El culo en la ciudad de São Paulo. Gero gehiago, lehenengo Sexo Belinda. rico en la Cracolandia. Belinda Krakolandiaren parte da eta Total. TikToken dago. Nahi dut esan gure entzuleentzat gaur gabizala gauza mordo bat botatzen zeuen aurpegirantz. Eta Gaur da, pum, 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 segin behar pum. dugu udan gelditu zaizkigun etxeko lanak. Gero izuliko gara gure velozidade normalera. Baino, Belinda. Desactivar apagado automático. Bai, hori dago gure monitorean, Igor. Bueno, enekok monitorea konpontzen duen bitartean azalduko ez. Belinda TikToker bat dela. Ama bat da, family ama bat, Lois Griffin bezala. Bai, bere edukia da. Bera edukia egiten hasi zen sukaldatzen. Bere edukia da 5 hitz esatea denbora osoan. Rollo sukaldatzen hasi Bai. zen, eta gaur bazkalduko dugu ez dakizai, eta egiten zuen bazkaria, eta no seke. Baina, Makarroiek bihurtu da, tomatearekin. bihurtu da la reina del TikTok show, Horixe da. TikTok shop, baten bat zau lertzen. Bai, itzultzaiela. Bai. Eta da erregina. Eta da aire freskoa, da pertsona supernaturala, pertsona bat, badakizula ez dizula gezurrik esaten, badakizula dagoela hor egiten nahi duena, osea, como, un aire freskoa. Ikusi zaio Igorri burua, kamaran. Pues que ez dindugu ikusi, baina Jakin ziur nahiko baiet. nuke. Bera da bile. Nada Oye, va a impedir- Igor! Esan genuen aurreko denboraldian, egin behar dugula zurekin, Igor reakziona a gay shit. Eta gaur gabil gay shit guztia egiten. En fin. Ole, Igor! Igor gaur liberatu Ole, egin zara, Igor. lau hankatan estudioaren lurrean. Hori oso gay, kontuz. Ja, bez. Y yo me la gozo. Orduan, Belindak bere catchphraseak dira ole, ole, ole. Yo me la gozo. Ole el TikTok Ole shop. el TikTok shop. La Zoe Y me la egin du bideo gozo! bat. Eta Eta nik ezin dut jasan. zer gehiago esaten du? Ya está. Una Coca-Colita, bien fresquita. Ah, pues beira. Ez zer gehiago. Gero ere, bere lanbidea da hotelak garbitzea, bera Mallorcan bizi da, eta hotelak garbitzen ditu. Hori Eta bai egiten dela. ditu hauls, Hori bai da feroz. rollo, gaur zazpi logela garbitu ditut, eta hau ekarri dut, pum, eta gertzen du poltsa bat, eta rollo, bi lata aurum, zer gehiago, eguzkitako krema hau, no seke, denera ematen du txeraz esaten du, eta arrazio osoarekin hori izin dela bota. Nik uzten dut gauza bastante hoteletan. En plan, Nik ez. abandonatzen ditut gauzak. Badakitzu gauza bat, kontatu behar dizut gauza bat. Zer uste abandonatzen duzuk hotel batean. kontatu behar dizut gauza bat esklusiban. Egon naiz oporretan Lanzaroten, Oh my god. oso pozik egon ginen hotelian, eta gero irten ginen hoteletik, eta batu genituen gauza guztiak, eta zuk utzi zenidan zure Nintendo Switcha jolasteko. Jolastu nuen igual 40 segundo aste osoan. Zu badakitzu hoteletik iretetzen ari ginean, maleta guztiekin eginda, eta gauza guztiekin jaioaten nik esan nuen, ez dut hartu Nintendo Switch. Eta itzuli nintzela gelara hartzera. Hombre, ¡Sí lo digo! hombre, Badaki, eta zen duzu txalotzea edo. ez dut txalotzea nahi nuen hau partekatu segabitz hotelen abandonatzearen gauzen inguruan eta, osea, ez zaizkit guztiak ahazten. Baina erosten badezu croissant pakete bat gozaltzeko, gozaltzitzuzu bi eta gero joan egiten zara. Well, nik ez dut hori egiten. Bale. Ni egon naiz asteburu hontan Hospitalet del Infanten Bai. lagunekin, eta tio jendea en plan, botako dugu sobraren dagoen. Nola botako duzue janaria? Woke moment! Ezin da janaria bota, tio!
Rollo badugu humus bat ireki gabe, edo irekita nik irekitekarri nuen, tio, ekarri txera eta jango dugu, edo dena delakoa, no sé. Hori bai. Pues jendea da, rollo, me la pela todo, me la suda. Me la goza. Baina gara gauza horiek Belindaren zatira. No, porque irekita badaude ez ditu hartzen. Hombre, ez bera hotel batean dago, nire lagunekin dago. Ja, hori. Irekita badago, etxera, no pasa nada, todo perfecto. TikToken, Belinda, Sao Paulo. Tokana, pixka bat K-pop Demon Huntersen inguruan hitz egin dugu lehen, artista fiktizioak, ordenagailu. Marrazki bizidunatakoak. Artista fiktizioak geroz eta gehiago enfrentatu beharko ditugun fenomeno kultural bat dira. Shin-chan dance bezalako fenomenoak geroz eta gehiago. La lesbiana y el travesti. Enfrentatu beharko ditugu. Eta linea honetan agertu da Tokana. Tokana da Brasilgo artista zoragarri bat adimen artifizialez generatuta bera, baino ez bere eduki guztia. Bera bai, bere ahotsa bai, Hatsune Miku bezala, baino bere letrak ez. Eta bere letren ganako kuriosidadea badukazute lasaiz, hemen nago nire teklatuarekin. Nada va a impedir que me rompas el culo en la ciudad de São Paulo. Denoko atera zaren metxaruak. Sexo rico en la Cracolandia, en un rincón sin luz, en la ciudad de São Paulo. Hau da nire momentu gokoena. Ze gerta daiteke? Pueden robarme o apuñalarme, voy a coger en São Paulo, São Paulo. Hau da Zeta belaunaldiaren musika. Hau da gazteok entzuten dutena. Oraintxe entzun duzuen abesti horrek dauzka milioika reprodukzio. Eta milioi bat gutxienez nazni. Eta ni bestea. Nazni. Zeda bopazo bat. En la Cracolandia. Bopazo bat, gainera ja hizkuntza guztietan dago. Brasildarrez, ingeleses, frantsesez, gaztelania. Bass club, another club, playing next place. Pendiente daukogu bertsio euskalduna ateratzea. Egin barko genuke. Ezer dezu ekidituko. Ipurdia, purtzea. Tolosako irian, sexu gozoa inauterietan, izkin ilun batean, Tolosako irian. Entzun nire besti berria Tolosako irutzea. Lapurtu, nezakete. Erasotu nezakete, Tolosako irian, ingo etxortan, inauterietan. Bobs. Je suis désolé. Perdóname. Boiek izan dira, azken momentuko viralitate guztiak, Zeta belaunaldiak ere asko entzuten du Aimar Zetaren Zeta diskoa, uda hontan atera dena, eta da diskazo bat. Ez klar, hemen daukat bingo dra, Josua. Udara urdin bat. Bai, atera du Zeta diskoa, etorriko da orkestera, badakigu. Así que egon ginen gu bere diskaren orkezpenan, eta ez dakizu eze, kristoneko zuzenekoa izan zuen. Ze talentua dauka. Ze talentua. Naiz hain zetista, ze talentua. Eta orai, kontatuko izugu gure uda, eske zakit kritika bat egin edo ez. Egin kritika. Zer da, kritika? Pues igual gure uda ja beste baterako. Gure uda, urrengo kapituluan. Bai, oso laburra da. Egingo gauza bat, que igual, es que igual me cae, no creo que me caiga hate. Egin cliffhanger. Zer da hori? Egin sortu espektazioa urrengo kapitulurako. No, es que eta espektatiba da. Nik pelikula bat ikusi dutu da hontan. Kantzelatuko gaituzte. Mundu guztia dabil pelikula honi buruz hitz egiten. Pelikula hau deitzen da Jone batzuetan. Eta batzuetan hainbeste hype daukana ez da hainona. Eta are gehiago gure urrengo kapituluan, mesedez itzuli flop kulturara guzuen gana itzuli garen bezala. Musu handi bat maite zaituztegu eta kontu handiz Sao Paulon. Musu bat agur!